Aiko taldean, euskal musika eta dantza tradizionala zabaldu eta gizarteratzeko bokazioa dugu. Horregatik, zurekin dantzan jarraitu nahi dugu. Gure dantza eskolak berrasmatzera gatoz plataforma digital berri batekin. Aiko Dantza Eskola, tradiziozko euskal kulturaren esentzia ikasteko eta gozatzeko tresna ezin hobea duzu. Eskolak nahi duzun lekutik zuzenean jarraitu ahal izango dituzu. Internetera konektatutako gailu bat besterik ez duzu behar, dantzan ikasteko. Eta komeni zaizunean ikusteko klaseak grabatuta izango dituzu zure eskura. Inoiz ez da hain erraza izan. Horrez gain, dantza maisu honenen eskutik, dantza estilo desberdinak ikasteko aukera izango duzu. Jota, balsa, mazurka, dantza jauziak, mutil dantzak, polkak, dena pausoz pauso eta nahieran. Gure klaseak Aiko metodoan oinarritzen dira. Dantzakera ergonomikoa, mugimenduen naturaltasuna errespetatuz, mailakatua eta osasungarria. 2 mailatan antolatzen ditugu eskolok, oinarrizkoa, aurretiko ezagutzari gabekoa, eta hobekuntza, teknika hobetzeko eta errepertorioa zabaltzeko. Mugimenduari eta soinuari historia jartzen diegu, eskutik joan daitezen. Kontua, ez da dantza urrats batzuk buruz ikastea, dantzatzen dena ulertzea eta gozatzea baizik. Sartu aikoeskola.eus webgunean eta probatu gure plataforma doan 7 egunez.